Bueno, ari gara gure plaza, parkeak eta gune publikoak berriztatzen, modernizatzen, eta alde horretatik beste aurrera pauso bat ematen dugu, nolabait Algortako Geltoki plazaren berritze prozesu horren barruan. Obrak, bertzeko obrak aurrea dijoaz, baina gaur aurkezten duguna beste nobedade bat da, azken batean nolabait gune estali berriak zabalduko ditugu plaza edo erdigune honetan. Hain zuzen ere, gune estali hauen bitartez, estali ingo dugu Getxoko jolasgunerik handiena. Hain zuzen ere, 8 km karratuko jolasgune bat zabalduko dugu, habilitatuko dugu Algortako Geltoki plaza honetan, eta estali ingo dugu jolasgune hau 5 markezinen bitartez. Markezin hauek argia pasatzea uzten dute, eta kolore ezberdinetakoak izango dira, eta gaina kolore bizikoak. Ekimen edo aktuazio honen helburu nagusia zera da azken batean nahi dugu gure herria dinamizatu. Nahi dugu nolabait gure auzoak ere, gure auzoei bizitasun hori sartzea neguan eta udazkenetan ere, hau da, eguraldia txarra denean ikusten dugu nola batez be gurasoak umeekin joaten direla, joateko beharrarekin aurkitzen dira, hurbil dauden superfizia handietara, komertzial handietara. Beraz, nahi duguna da gurasoei eta auzokidei orokorki alternatiba bat ematea, eguraldia txarra denean ere gure auzotan egoteko, eta horrela ere gure ostalariei eta gure alde edo gune merkatarien nolabait aukera ematean bertan gure auzotan gastua usteko. Horrelako aktuazioak ere zabal edo egin ditugu, eta alde horretatik gogoratu behar Romo Kotxabarri ezaguna den Gobelaurre plazan ere zabaldu duguna edo estalin dugula jolasgune bat, gogoratu ere Bihotzalai plaza ere nolabait estalin genuen, estalita dagoela bere perimetro, oinarrizko perimetro horretan, eta gogoratu ere nolabait helburu horreri ere aurre egiteko nolabait baliatu edo martxan jarri dugula terraza estaliak zabaltzeko aukera hori gure kabarrerientzako, ezta? Beraz, herria edo auzoa dinamizatu, gurasoei aukera bat ematea eguraldi txarra datorrenean, eta gure komertzioei eta gure ostalariei nolabait gastua erakartzeko beste aukera bat zabaltzen dugu ekimen honen bitartez. 981.000 eurotako aurrekontua dauka ekimen berri hau, eta denak ikusteko aukera aukiko dugu Algortako azokako erdian daukagun udalak daukan postuan zabalduko dugulako erakusketa tipi bat, nolabait ekimen honen zehaztasunak ondo ezagutzeko aukera emanez. Herriko jolaslekurik handiena eta jolasak bertan ere bereziak izango dira, adin guztientzako, eta berezitasunen bat ere lehenengo jolas elektroniko elkarreragilea ere izango da. Bai, oso gune zabala, 8 km karratu, hor jolas ezberdinak, mota ezberdinakoak egongo dira, baita ere ezgaitasun arazoak dituzten umeentzako ere egongo dira elementuak, eta baita ere egongo da nobedade bat, jolas elektroniko bat, nolabait umeen arteko elkar jolas hori sustatzeko helburu horrekin jartzen dugu elementu berri hau, baina azken batean jolasgune handia, zabala, adin ezberdinetzako prestatua dagona, eta baita ere diskapazitate arazoak dituzten umeentzako ere baleogarria den hori da importanteena.